Bai, bai sozialistak, bai komunistak, bueno, ezta. Kastellanoa betorte zian, bapanaka edo binaka, eta kuadriletan hartze zian, da euskazik hartze zian. Ez egu beste herremen izorik. Gerra den poran prohibido euskaz itxia, da 25 veces no hay que hablar en basko. No hay que hablar en basko. Eukizien intzulia konsigna temat, egon zan intzulia, zuek segin zu euskaz itxan. Baina humilari erdera zein. Bueno, nik orduan ba, kultura euskalduna sartzen egin nun, eta zein nuan orduan katekeiz izan humilekin hori, bueno, ba, hamen lan bat egin behar da. Euskal zaretasuna eta euskal kultura sartzeko, eta orduan dantzaren bitxartez, da gero kantuak izan euskal kantuak sartu. Aile gronei akontza nahiz euskal kantak eta bo, sekulako gero euskal egin eta joan, zitzeako, hamen neunok, eta hamen aurrere gero ondan. Eta honen merezi okuk izi eta, egun sinorri. Poskarretxia jatzen. Han, kutsitril baten azitxea gero... Bueno, baina, herriko zulo guztia pasau ginu zen, eh? Ja. Baina lehen, euskaren alde zauena hori zan... Hori ze, religi joa molu, danak euskaraz, ba, danak euskaraz. Berdin zan, zuk gorriz, zuk berde, zuk urdin ez pentsau. Baina, danak euskararen alde, zan hizkuntzaren alde. Beste horra zatiketo, bame bentagarik ez duzuen agen, beste alde batetik. Esaten dutzu, lehenengo miak etorri zianak, askok esakitzen euskeraz dutipez. Horatzen ez batekin izan batxena. Eta bate batek euskeraz da. Todavía no se, pero como he empezado la ikastola, la semana que viene ya te hablaré. Iruita mar, iruita maika urtian, akoratzen ez, zela lagun batzuk, kuadrilla, lagun batzuk, erabaki genduan, hori hemendik aurrera euskera zen dugu. Ordura arte erdera zitik da. Osa, batetik guk hogeita bi hogeitik urte. Bestetik, Franco iloita magoztia nik. Eta iloita mazitzean, gu ikastolan zartu. Eta ze ikastolatan, eta ikastola batzoki txatan ikastola horreta. Ordura arte, ikastolarik etzuan, ikastola edifizio erekin batian. Parrokiako ez dakizen lokaletan zeren maila batzuk. Gero hor kontzekupeko ez dakit non, beste batzuk ez dakit horre tali gola, sakabanatuta tali txikizako nien. Antolin Alberti entzuta zaren, gerra sasoiko Parisen arbaztien egon dakua, eta hura behin bizizan eta hura behin etorri zan bilerara eta oso kuriosura zan, ze, hama urteko behin handa honez eren, bera baino gaztiagoa, zera, anai gaztia zela zan, zera, nire lehenzu jokin, jokin da batetik eta ez da Antolin Alberti eta alta, bai euskara eta zein biala eta tal, eta kartela gerrizian da, holako hau zan. Naiz eta beraien hizkuntza erdera izan, ero gaztelera, gaztelania. Bere semea labak ikastola da jartzen zituzten. Ba, ez dakizen bat, etorri ziren, ba, hori izten da eman, eta ba, euskara ikastean ezotela. Ja, gau eskola sortu genuen ean berriro, ja, ziginen batzuk izan, irugarren urti izango zen. Laetxean zegoen gune ean zen, ba, euskaltek izan, bueno, gero eskola me bai, ikastona me bai, eta gero euskara batzorde gara zegoen, ez da? Baina, pixkat horre danon arteko elkarlan nahi txeden dira. Ekintza kulturalak asko hori, babaletan, baina bizfala sauta eta koston talde ondixea, Ba, malofonia, alkalejira, Poteue... Ba, bueno, poteue askotan. Hori... bueno, oin ikasi bihu eta joko gara praktikatzera, eta gorri bat, eta kafe bat, eta gorro batek ginen nola praktikatzera, Horrek, lehizien ikasi zebienak horrek. Bale. Gero, merendolak, antzerkixak, kastanierre, eta urakapin erero ziginan biltzen ez duzen behar pixka bat ez sustatzeko goza barrixak. Euskeratik sortutako gozak ekartzeko, antzerkixak, ordan, amabeli, esasuta dira. Zerako gozak. Ze, euskeran organizatzeko, ze pausun mundialian, eta batzan, ba, inguruko errixetara begiratu da, bai, ibarren batzauan, bai, ibarren bebai, batara bebai. Baina pilpina, oza, pilpian esan, dizkari bat ataratzen zen, eta hori oso lagungarria zen. Ba, ingo, eta fotokopiak eta nako ditu, karagapau eta horatuko ditu. Eta eunaren zuen da. Eta hola sortu zen pilpian aldizkaritza, ikan, ez gandeko nirko kakogu. Eta mazazpi urtera arte, edo mazazpi urtera arte,
dana erderi esan, dana. Etxipu ependuta, gaur egun beste panorama bat, laguara bat, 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 b